Ezker Anitza Izquierda Unidak adierazi nahi dugu, sinadurak bilduko ditugula Gipuzkoa osoan zehar, Gipuzkoako Foru Aldundiak tarifa finkoa garraio publikorako jartzeko. Dakizuen bezala, Renfe berehala sartuko da mugin sisteman, mugin txartelan, eta gure ustez momentu iritsi da tarifa finkoa martxan jartzeko. Foru Aldundiak dagoeneko tarifa finkoa dauka AP1 eta AP8 autobidetarako. Eta, hilean gutxi gora bera 50 eurokoa. Baina ez dauka tarifa finkorik garraio publikorako. Eta horrela, garraio publikoen erabiltzaileak hilean gutxi gora bera 50 euro ordaintzen dituzte. Gure ustez, tarifa finkoa garraio publikorako izateak onura asko izango ditu. Besteak beste, garraioen gastua gutxitzea, beraz, garraio pribatua murriztea, eta ondorioz CO2 isurketak murriztea ere bai. Eta batez ere oso ona izango litzateke emakumeon ekonomian. Izan ere emakumeak gara garraio publikoen erabiltzaile nagusiak. Gainera, gogorarazi nahi dugu, PSeren 2015ko hauteskunde agindu bat zen, hain zuzen tarifa finkoa garraio publikorako. Beraz, Marisol Garmendiari, hau da, mugikortasun foru diputatuari eskatzen diogu hitzetara, ekintzetara pasatzeko berehala eta tarifa finkoa ezartzea autobideen antzekoa.